Lehorte errepikakorrak eta tirania energetikoak dituen mundu honetan, itxaropen handia dago. Badaude ideia asko etorkizun hobe baterako. Egura proiekt horietako bat da. Itsasoko ura eta eguzkia erabiltzen dituena edateko eta ureztatzeko ura sortzeko. Eta energia elektrikoa eta hidrogeno berdea merkaturako, gizarterako eta giza ekosistemarako baliagarriak diren beste produktu batzuez gain. Haur izandako heldu batek bizitza osoan munduari laguntzea izan du amets. Itsasoa eta herri lehor eta behartsuak ikusten zituen itsasertzean eta ilogikoa iruditzen zitzaion. Azken finean, itsasoa ura da eta bertan oso gauza baliotsuak daude, hala nola gatza edo plaktona. Horrela, heldu ameslariak bere ikuspegia partekatu nahi du. Ezin du bakarrik egin. Beraz, dei egiten die enpresa kontinental pribatuei. Bai eta enpresa berri horren jabe eta akziodun izan nahi duenari ere. Imaginatu 2033an adibidez, egura Europa edo egura Afrika sortu zirela urte batzuk. Kontinente bakoitzeko bat. Eta egurak lan egiten duen herrialdeak, ureztatzeko ur eta edateko ur potentzial gehiago duten kostaldeko eskualdeak daudela. Baita ospitaleetarako, eskoletarako, enpresetarako, komunitateetarako energia garbia ere. Gaur egun, ametsaren erdian gaude. Iraganean amesten dugu. Etorkizun hurbilean ikuspegi gisa proiektatzen dugu. Baina gaur, nola hasi? Inbertsio, ekintzaile, herritar, talde, zentro eta unibertsitateei dei egiten diegu egura kontinentalez etorkizuneko enpresen 197an parte izateko. Zertarako? Gure estimazio eta proposamenak balioeskotzen dituzten ikerketa zientifikoak egiteko. Eredu teorikoetan, MATLAB erabilizagian, eta pilotu nanorekin eta mikrorekin esperimentatzeko eta xehetasunezko ingenieritza diseinatua ahal izateko eta partaidetza librea eta borondatezkoa duten enpresak sortu eta lurrak eta ekipoak erosi ahal izateko. Murtzian, Andaluzian, Mauritanian, Australian, Brasilen, Perun, Indian eta Arabian lehen egura plantak eraikitzeko. Potentzial handiko adibide batzuk aipatzearren bakarrik. Etorkizunean, eta gure proiektuari esker, mundua itsas hidrogenoa berdea duten gasontzi erraldoiez beteta ikusten dugu. Basamortuak elikagaiak ekoizten. Haurrak energia eta ura duten eskoletan. Ospitaleak, liburutegiak, etxeak, ekonomian goraka ikusten ditugu. Planetako gizaki guztien aurrerapen ametsak errazten. Eta hori guztia eguzkiak eta itsasoak irauten duten bitartean. Fidatu, alda, nik bakarrik ezin dut. Hasiera batean, enpresa kontinentalak leku horietan sinisten saiatuko gara. Baina oihartzunik ez badago, beste leku batzuetan ere tematuko gara. Munduko nazio eta gizarte guztiei atea jo arte.